Banan-bana kainaberekin harrapatu ohi dute galaburra edo zimarroia sareri gabe. Arro izan ohi da euskal flota arrantza modu honekin, baina uda honetan, hainbeste belaunalditan lehen da biziko aldiz, basurako arrantzontziak ez dira zimarroia harrapatzera aterako. Arrantza kuota guztia, 450.000 kilo saldu die euskal flotak barbateko almandrabari 5 milioi euroren truke. Albistea baieztatu du Gipuzkoako Kofradien Federazioak. Eta konfirmatu beharra daukagu, egia da, saldu dugula, ez da berria lehengurten ere aurreneko aldiz gure kuotaren portzentaia bat ere bai saldu zen, eta gaur aurten ere bai konfirmatu dezakete gauza bera egin dugula. Beraz ez da lehendabiziko aldia, iaz kuotaren 170 saldu zuten, eta ondo joan zen esperientzia, 10 euro ordaindu zizkieten kiloko, aurten 11 euro agindu dizkiete, inoiz pentsatu gabeko egoera. Orain dela urte batzuk egoera hontan egongo ginela esan bazu, erotuta geundela esango zuten, egia esan gu beti defendatu dugu arrantza kuotak arrantzaleentzat. Gauzak honela, kontsumitzaileek ez dugu atun gorririk izango aurten saltokietan, naiz eta Eusko Jaurlaritzak sareri gabe harrapatu ohi den arrain hau ezagutarazteko Eusko Labeleko etiketa merkaturatu duen. Jaurlaritzak mugak jarri ditu eta horrelako salmenta 2 urtez jarraian egiteko baimena bakarrik eman du.